Jesus betiko bizia. Jesus jainko Gizona, zuri gure bizia. Hartu gure jaunona, gugera den guztia. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Gugatik gizon egin zen, gugatik nekea jasan zituen, gugatik eta piztu zen. Izan beti zuekin. Nahi arreba maiteok, pesta getzagun, Eukaristia hau zelebratzera, eta gaur ospatzen dugu Santa Teresita, Lisioko Santa Teresa, Karmeldarra, eta, oso gazterik sartu zen komentoan, ja askara zen, 24 urteako ja bazen nobiziak prestatzen zuen jakinduria bazeukan hortarako, baina gero gaixotasun oso txarra hartu zuen, odola jarioa eta oso gazteik hiltzen. Baina espiritua beti gordezun oso zabala. Misiolariakin, bai bat Vietnam aldean, eskutitzazko idazte zuten, eta baita guetako bat, eta txuri bat ere oso lagun zuen, eta elkar harreman asko izan zituen. Eta orain hasi ezagun Eukaristia hau jaunari pekatua barkatzeko eskatuaz. Jesu Kristo, pekaturik ez du gure bitartekoa, otoitzean ari da gure alde eta adizkidetu egin gaitu aitarekin. Ireki dezagun bada, geure espiritua damurako, jaunaren mahaira hurbiltzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria, erruki jauna. Jesus jauna gure alde otoitz egiteko aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Jesus jauna, bihotzurratuak salbatzera bidalia erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, txikiei eta apalei zabaltzen diezuzuk erreinua. Emaiguzu Teresa Jesus aurrarena, santuaren bideetan ibiltzea. Haren otoitzari esker, betiereko zure aintza agerdakun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Baruken profezia liburutik. Honela egingo duzue otoitz. Jauna gure jainkoa bakarrik da, zuzena. Gu berriz lotxaturi gaude, gaur ikus daitekeenez. Lotxaturi judutarrok eta Jerusalendarrok. Lotxaturik gure erregeak, agintariak, apaizak, profetak eta gurasoak. Pekatu egin dugu jaunaren aurka eta ez diogu obeditu. Ez dugu aditu jaunaren gure jainkoaren mintzoa eta ez diegu jarraitu eman dizkigun aginduei. Jaunak gure gurasoak Egiptotik atera zituen egunetik gaurdaino, ez gatzaizkio jaunari gure jainkoari leial izan. Eta uko egin diogu haren mintzoa entzuteari.
Horregatik, zoritxarrez josiak eta madarikaziopean gaude. Madarikazio hori jaunak Moisesen bidez adirazi zuen, esnea eta eztia darion lurraldea guri emateko gure arbasoak Egiptotik atera zituenean. Ez dugu aditu jaunaren gure jainkoaren mintzoa, eta ezentzunarena egin diegu bidali dizkigun profeten esanei. Aitzitik, nork bere barruko joera gaiztoei jarraituz, jainko arrotzak zerbitzatu ditugu, eta jaunari gure jainkoari atsegin ez zaiona egin. Jaunak esana. Libra gaitzazu jauna zure izenaren ohoreagatik. Libra gaitzazu jauna zure izenaren ohoreagatik. Ene jainko, gentilerriak zure ondarean sartu dira, zure tenplu santua profanatu dute. Jerusalem hondakin pila bihurtu, zure zerbitzarien gorpuak janari eman dizkie zeruko hegaztiei, zure fededun haragia lurreko piztiei. Libra gaitzazu jauna zure izenaren ohoreagatik. Ez leporatu gure aurrekoen erruak, betorkigu laizter zure kupida, lur jota baikaude erabat. Laguni ezaguzu gure jainko salbatzaile horrek, zeure izenari ohore eginez. Libra gaitzazu eta barkatu gure pekatuak, zeure izenaren ohoreagatik. Libra gaitzazu jauna zure izenaren ohoreagatik. Aleluia, aleluia, aleluia. Entzungo alduzue gaur jaunaren mintzoa. Ez gogortu zuen bihotza. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan honela mintzatu zen Jesus, aizu Korazain, aizu Betsaida. Izan ere, Tiro eta Sidon, hiri gentiletan, zuengat hainbat mirari gertatu izan baliz, aspaldi bihotz berrituak ziratkeen. Dolu jantziz, estali eta hautzean eserita. Horregaitik, Tiro eta Sidonek zigor bigunagoa izango dute auzian zuek baino. Eta zu Kafarnaon, zeruraino altxatu alzera, lurraren barreraino eroriko zara. Zuei entzuten dizuenak niri entzuten dit, eta zuek onartzen ez zituztenak ni ez nau onartzen. Ni onartzen ez nauenak, berriz bidali nauen ura ez du onartzen. Jaunak esana, emaiteok, laburki, patuko dugu pixka bat, Teresa de Lisieux. Santu Pirinotik beste aldera oso ospatzua, oso ospezua, baina nik uste baita ere mundu guztian, berak halako buru izan zuen oso gaztetatik. 18 bat urtekin sartu zen Mojaxarretan, esaten genuen bezala, Sasol batean, eta 24 urtekin gaixotu zen, jarioa eta bar, eta oso gazteik hiltzen. Baina bitartean izan zuen
ardura bat lehenengo. 24 urtekin bakarrik, ja, laguntza jazan, nobiziak, beti eukitzu maestra bat, nobizientzat, eta hori beri laguntza jazen ordurako, 24 urtekin. Eta gero, esan dizu, gaixotasun horrekin da oso gazterik hiltzen, baina bitartean, beti izan zuen kezka handi bat. Kezka misiolaria. Hau da, halako lagun bat, o ezagun bat, behin zeukan kontinan, ez Txina aldean, da bat da, eta harekin hartu eman asko zeuzkan eskutitzakin. Eta beti izan zuen misiolari espiritu hori, naizak komentu batean egon, baina otoitza sakona bere alazula. Eta bigarrena zen, guetako bat, itatxuri bat, eta harekin ere, zutiz asko, bat abesti idatzi zutenak, buruz, haietan, ordentxe misioak Afrikan aztekoa zeren, uriak lehenengoak martiriak hil ziren, pasamurtua ezin pasaturikan, eta esatizupa, Santa Teresak beti izan zuen misioetako ardura hori. Eta horregatik da, bigarren, esango genuke, Santa buru egiten duna misioei buruz. Behin izan misioa, baina, garbi ikusten da, misioak ere edozein tokitan egin lehizkela. Misioak laguntzeko aldera ere, bai otoitzez, bai geure aberastasunez da bar, nahi nuke esan, misioak beti izan dira, ele izan, gauza barruko bat. Misioa izan da beti, Jesus beak izan zeguna, egitea. Hau da, irten, zoazte, eta zabaldu nire izena. Eta, bueno, megazigarren nean da, izan ziren lehenengo misio handiak. Benetan handiak, ordurako nahiko eskaldun da bat zeuden, Japon aldean da bar, baina Afrika eta ziren ez ezagunak. Donkin da hori pixka bate bai, zergatik hortian gero joan ziren Japonara. Baina Afrika hoen digan zen oso gure lagun hauek, irutakoak, betire Zahara osoa pasa behar zaten zuten, eta, klaro, giak behar ziren, eta giak tuaregak, famoso hiek, gizoriek, baina kartzelan zeudenak, zoze okerra indakuak. Eta orduan, frantzesak esatzioten, zuek lagundu Afrikako bidietan, lortzen Afrikak beltzako herriak, eta libre gelditzen. Baina, karabana horietatikan, hirurak agatu zuten. Zituzten. Bai, bestera bekiat hartu girazan zuen, horrekin nahi duzan, Teresa Eliziak izan zitula hiru kalitatea handi. Alde batetik, simplicidad, erdea zatio. Erraztasuna, hangoikoak zeuzkan hartu emanak, umetxo bat bizela zen. Eta hori gelditu da gaur arte, toki askotan, bide espiritual bat. Gero, baita ere, egiazko emakumea zen, eta erraz irekitzen zen jangoikoaren aurre. Bere barrua oso irekia jangoikoaren haren mugimenduetara. Eta azkenik izango dugu, indiferentzia. Indiferentzia, ez da ginola esan euskeraz, baina honekin nahi dugu esan ez zentzu txarrean, esaten da, ez indiferente esa persona, horri zen importa, ez. Nahi dugu esan indiferentzia, jangoiko zen ematen dit. Orain gaxotasuna eman dit, hartu dezan gaxotasun hori, eta erabilezan gaxotasun horren, esango nuke, otoitzak eta gauzak egiten da, sufrimendoiek Jesukristoren antzera, besteen gandik eta misioen gandik ematea. Hoi ziren, esango nuke, hiru kalitate handienak gure Teresa Elizioena. Oso gazte giltzen, eta gaur egun orain dikan da, misioetako, torri ez dine uzan, gitarra izango nuke, baina nahi nuke esan laguntzaile handia. Alaxe gorde ezagun beti ere,
nahez eta konbentu batean egon arren, nahez eta Zumaian egon arren da, misioak zoze eleizakoa dela. Eta beti, esango nuke, mugatik kanpora. Eta azken finean, esan leke baitere, hemen bertan, mugatik kanpora dabiltzan hainbat jende, hori guretzat misioak direla, eta erabatean, doitzegin, laguntza prestatu, hainbat estrangero dauzkanunak, kanpotarako dauzkagunak hemen da bar, hori danak guretzat misio bat dala. Aztu, Jesus bera etorri zela misio bat ematera, eta bere jarraitzaileak bere alese, behin iztu zenetikan zabaldu ziren mundu guztira. Horregaitik, Elizak beti izan behar du misiolaria. Zutik egin dizagun, eskaera hauek, Santa Teresita bitarteko degula. Virginaren oroipena egiten dugun honetan, zuzen dizaizkiogun jaunari geure eskariak. Elizaren alde, bere talde, elkarte eta kongregazioetan bizi dezala eta erakutsi Kristo osoaren misterioa. Eska dezaiogun jaunari. Eliz zerbitzu eta eginkizun ezberdinetan ari diren erlijioso eta erlijiosen alde. Lan horietan erakus dezatela evangelioaren emankortasuna. Eska dezaiogun jaunari. Eliz elkarteko, naiz gizarteko arlo ezberdinetan bizi eta ari diren kristau laikoen alde. Izan daitezela Kristoren testigu, gartzu, eska dezaiogun jaunari. Santa Teresita Virginaren oroipena egiten ari geranok, ikas dezagula harengandik munduko lilurak gainditzen, Kristori erabat itzatzirik bizitzeko, eska dezaiogun jaunari. Aita onbera, entzun ezazu gure otoi zapala, eta eraman gaitzala gu ere espirituak Jesusen jarraibidean, ezertan okertu gabe. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeikatuazu jauna zerulurren jaungoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hause egingo zaigu biziaren ogi. Bedeikatuazu jauna, gain eta beti. Bedeikatuazu jauna zerulurren jaungoikoa. Zeure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ordo hau. Mahatzondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hause egingo zaigu, betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jaungoikoari eskaintzerakoan. Hoi jainko, txikiei eta apalei zabaltzen diezu zuk erreinua. Emaguzu Teresa Jesus aurrarena, santuaren bideetan ibiltzea, haren otoizari esker, betireko zure aintza ager dakigun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean,
jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida baita zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jainkoa alguztidun betiereko horri. Egokida baiz zu gorestea, guretzat duzun ardura miragarria agertzen baituzu. Zeruetako erreinuagandik, beren burua Kristori eskainita, bizi izan diren santuengan, horrela hasiera hartako santuotasunera, erakasten duzu berriro gizadia, eta aurretik gozarazten dizkiozu hemen, geroko bizi berrian izango dituen ondasunak. Horregaitik santu eta ingeru guztiekin oresten zaitugu, beti eta beti abesten. Santu, santu, santua. Iren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak. Osana zeru goienetan, beren katua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu izkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzak. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, bere eskuzantuen kaliza baliotzu hau harturik, berriz ere eskerrak emanez bedenkatu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatua barkatzeko isuiko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte. Hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, guk zure zerbitzariok eta zure herri santu honek, zure seme Jesukristo gure jaunaren nekaldi doatzua, hilen artetik piztea eta zeruratze miragarria gogoratuz, zuri jainko handi horri, zuk emandako doainetatik, opari garbia, opari santua, opari errugabea eskaintzen dizugu. Betiko biziaren ogi, santua eta betiko zorionaren kaliza, harritzazu begion eta argiz, hala hartu zenituen Abel zeure zerbitzari zintzoaren doainak, eta Abraham gure aitaren sakrifizioa, eta Melkisedek zeure apaiz nagusiaren eskaintza santua eta errugabea. Apalki eskatzen dizugu, jainko alguztidun horri, zure aingeru santuak eraman ditzala, ogi ardoa hauek, zeruko aldarera, jaun handi horren aurrera, aldare honetan, zure semearen gorputz eta odol santuak hartzen ditugun guztiok. Izan gogoan jauna,
sinistearen ezaugarriekin joan eta orain bakezko loan zure seme alabak. Eta gaur, Inaxia eta Fernandez Ugarte familia. Zure seme alabak. Hauei eta Kristogan atzeden duten guztiei eman jauna zeruan poza, argia eta pakea. Guri ere, zure bihotzonean, sinesten dugun pekatarioi, egiguzu leku zeure apostolu eta martiri santuen artean. Juan Batatzailea, Esteban, Matias eta Bernabe, eta zeure santu guztien artean. Ez guk mereziari begiratuz, zu barkatzaile zarelako baizik. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jankoa algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindute irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu ziten taldira erortzen, batera gaitzazu gaizetik. Zeurea duzu erregetza, zeureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesucristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, erre bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Hangoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Hona hemen jangoikoaren bildotza, hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontzua jaunaren maira deituak. Hauna, ni ez nahi, Signor, zu nire etxean sartzu. Baina ezazuiz bat, eta zendatuko naiz. Nora ezean ibiltzen gara.
gabe, nora ezean ibiltzen gara, argi gaixok zu gabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta gure bizi. Egin dezagun otoitz. Hartu dugun sakramentuak jauna, piztu ezala gugan maitasunaren garra. Maitasun horrek eraman baitzuen Teresa Jesus aurrarena santua. Erabat zurea izatera eta zure errukia denentzat eskatzez. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bedenka zaitzatela jangoikoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exulexi Filii Eve, a te suspiramus, gementes efflentes, in a lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, los tuos misericordes oculos agnos converte. Eie son benedictur fructus ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemente, o pia, o dulci, Virgo Maria.